Espera. Ya. Pero otras cosas sí. Eta zorionak, benetan, gaur lehen aldiz Euskal Herrian greba feminista egiten ari gara. Mundu osoko emakumeok planto egin dugu. Ez da ohiko greba bat, enplegu greba bat izatetik haratago, zaintza greba eta kontsumo greba ere bada. Zergatik, arrazoiak soberan ditugulako basakeria honi ezetz esateko. Hego Euskal Herrian, gizonek, emakumeek baino 135,6 gehiago kobratzen dute. 7.600 eta 80 euro urtean. Gure lanak prekarioagoak dira, pentsioak zer esanik ez. 2010-2015 urte artean, 33 emakume erail zituzten Euskal Herrian. 8 orduro bortxatzen dute emakume bat Espainian. Ez dago emakumerik inoiz erasorik jasan ez duenik. Arrazakeriak akatzen gaituelako. Emakume askok uzten ditugu gure herrialdeak. Mugetan indarkeria eta kriminalizazioa jasanez. Espazio publiko hartzeko eskubidea mugatzen zaigu gure janzkeragatik. Zaintza lanak emakume migratzaileoi delegatzen zaizkigu baldintza erabat prekarioetan. Aita semea